Gasteizen, Donostian eta Bilbon ez da aste nagusirik ospatuko. Jende asko biltzen duten deialdiak direnez, jaiak bertan bera ustea adostu dute 3 hiriburuetako alkateek. Gure kasuan, Andra Mari Zuriaren jaiak. Aurten lehentasuna herritarren osasuna zaintzea eta birusaren transmisioa saihestea da. Osasun publikoak jartzen dituen baldintzak indarrean egonda, udara honetan ez da posible ez aste nagusia eta ez da gainontzeko hiriburuetako jaiak ospatzea. Horrek esan nahi du, aurten ez dugula edukiko geure aste nagusia. Mari jaia aurten ez dugu edukiko. Aurtengo abuztuan beraz, ohiko irudiak ez dira errepikatuko. Bilboko alkateak ez du aurrezkoa dantzatuko. Abesbatzan behintzat, Donostiako alkateak ez du artilleroa besterik izango. Eta Zeledonek ez du harrerain berotsua jasoko, dena den jaibako egunak zelan edo alan girotzeko aleginetan dabiltza. Ekitaldi batzuk bertso murriztuan egiten saiatuko gara. Zeledonek eta Andre Maria Zuriak beren lekua izan dezaten. Jarduera kultura da eta aisialdikoa ere edukia izatea. Eta horretan jardungo gera danean hemendik aurrera. Alden neurrian ekitaldiak eukitzeko gure hirian zehar. Gauden egoeran egonda jaiak kentzea erabaki zuhurrena eta zentzuzkoena dela diote. Eta algarako arrazoirik izan ez arren, jaien arima goraipatzen dute alkateek jaiak ez ospatzea erabaki duten egun honetan.